Txaldeon, gazteiz, eta txaldeon, araba. Bueno, pinetik egindako interbentziaren ondoren, zer esan? Dena, esan du. Falta izan zaio gauza bat, ni beti faltan botatzen dudana bere mitinetan, eta da, ez dola herri batasunaren zatboto, eskatu. Egon da apunto, baina klaro, atera ditu bi papeleta, eta beti ez dago herri batasunaren papeletarik, bai? Baina deno gaude barku berdinean. Así que, zer gehiago esan, kanpainaren erdikaldean gaude, eta nik uste dut, aukera daukagula balantzetxo bat egiteko jada, kanpaina honetan entzun eta ikusi ditugun gauzen inguruan. Inakik aipatu ditu batzuk eta roziok ere bai. Guk herri zerri jaso izan duguna, izan du da postasuna, alaitasuna, konfiantza, serenitatea, lasaitasuna, eta horrek, postu egiten gaitu. Esan dezake gulako jada, mitinetan jende gehien eramaten duen moimendua eta koalizio politikoa Euskal Herria bildu dela. Eta horrek nola ere zerbait esan nahi du. Bada termometro bat ere bai. Badakizute askotan sondeoak eta enkistak, enkestak egiten direla, eta hortik neurtzen dituztela batzuk termometro sozialak eta tendentzia sozialak. Nik balauka termometro normalean fallatzen ez dian termometro bat ezberdina dena eta da hau. Neretzat alakoetan jendearekin egonez, txarrak ematen, jendearekin solasean eta mitinetan ikusten da giro bat. Eta daukagun giroa giro ezin obea da, konfiantzarena eta laitasunarena. Horregatik, irabazten ari gera jada kampaina elektoral hau, eta irabazten ari gara gero eta konfiantza gehiago Euskal Herrian. Zer esan balantze politikoari buruz? Nik uste dut batzuk oraindik hautezkunde munizipalen kanpaina jarraitzen dutela. Eta orduan esan genuen, hemen ezberdintasun bat dago. Batzuk ez dugu esaten egingo duguna, esango dugu egin duguna. Eta beste batzuk, beste gauza batzuk esango dituzte. Nosotras y nosotros Seguimos en la segunda vuelta de las elecciones municipales. Está la mosca del CNI. Que yo creo que esta está teledirigida, me da la impresión, ¿eh? pero tampoco nos van a despistar. Nosotros y nosotras hicimos la campaña de municipales diciendo qué habíamos hecho, no lo que vamos a hacer, sino qué habíamos hecho. Y tratamos de compartir con la gente los problemas de la gente, nuestras preocupaciones, nuestras propuestas. Hoy, las propuestas y las preocupaciones de la gente en Gasteiz, en todo el conjunto de Euskal Herria, siguen siendo las mismas, porque unas elecciones municipales o unas elecciones generales no resuelven los problemas de la gente. Los problemas siguen estando ahí, y la carestía de la vida, el problema de la vivienda, el problema de los cuidados, el problema de nuestra soberanía sigue estando ahí. Y nosotras y nosotras y nosotros queremos compartir eso con la gente y le hacemos propuestas. Y seguimos insistiendo en que queremos un debate a la altura de lo que se merece este país. Un debate político que sea intelectualmente sólido. Un debate político que hable de los problemas de la gente. Un debate político que le diga a la gente cuáles son nuestras propuestas. Y frente a eso, otra vez, ¿qué hacen muchos de los que están en campaña electoral? Mientras nosotros hablamos de los problemas de la gente y de nuestras propuestas, ellos hablan de Euskal Herria Bildu. Normalmente mal. Pero lo ha dicho Rocío y yo lo quiero volver a repetir. Lo hicieron en, las cam en la campaña de municipales y el resultado fue que Euskal Herria Bildu es la primera fuerza, la fuerza más votada del país en las elecciones municipales. Así que estamos absolutamente tranquilos. Estamos absolutamente tranquilos. Oregaití, Esquertunaidut, Gastisen Irabasi Etaraban, Genun Eta araban, Gutsi ez genuen irabazi. Eta gauza bat esaten dizuet, nik badalamaz denbora asko politikagintzan, ero errigintzan, deitu nahi dezuten Hubo un tiempo en el que se decía que quien ganaba las elecciones generales en Araba era quien las ganaba en el conjunto del Estado Español. Eso durante mucho tiempo funcionó como una especie de sociología práctica en los mentideros y en las tertulias del Estado Español. Fijaros lo que ha cambiado el cuento. Fijaros lo que ha cambiado el cuento. Que ahora mismo estamos en disposición de decir que la izquierda independentista vasca también puede pelear por ganar las elecciones generales en Araba. Esa sería la mejor de las noticias. Ahí estamos y por eso es importante decirlo. Eso es lo que ha cambiado. Orrega Haití, Soriendo Naidet, Soriendo Eva, Rocío. militante guztiei, pineti, nola ez, mundu guztiari, zuek amets bat posible egiten ari zaretelako, eta da, araba, eraikuntza nazionalaren, askatasun nazionalaren eta askatasun sozialen vanguardia egitea. Eta hori, eta horrek, arrotasunez betetzen gaitu. Horregaitik da, konfiantzarako dei bat hau. Guk, araban, autoizkunde hauetan, mapa aldatu dezakegu eta ezker independentista lehen aldiz hauteskunde orokor batzuk irabazteko lehian egongo da. Boto gutxigatik lehian egongo da. Eta hori guztiz posteko gauza da. En todas las elecciones, dicen los expertos, que hay una pregunta. Siempre nos dicen eso de ¿cuál es la pregunta de estas elecciones? Bueno, nosotros tenemos una pregunta que creemos que se juega en estas elecciones. Galdera bat, zer dago hauteskunde hauetan nola baitere jokoan. Jokoan dago badaudela batzuk lapurtu nahi digutena maite ditugun gauza guztiak. Lapurtzera datoz, kuestioan jartzera, neutralizatzera, zer dira maite ditugun gauzak? Euskal Herria, bere izkuntza nazionala, bere eskubide sozialak, feminismoa, buru jabetza, gure hezkuntza sistema propioa, gure alternatiba sozial guztiak, gure mendi eta lurrak, gure nekazariak, gure langilegoa, gure intelektualak, hoiek dira maite ditugun gauzak, eta badira batzuk gauza hoiek nola baitere lapurtu nahi dizkigutenak. Ikin son esos y esas, aunque lo de esas en este caso no sé si les hará gracia, ¿quiénes son esos y esas que quieren cercenar, neutralizar, y robarnos aquello que amamos profundamente. Que amamos profundamente como nuestra lengua, nuestras estructuras sociales, nuestras alternativas sociales, nuestros cuidados, nuestros montes, nuestros trabajadores, nuestros campesinos, nuestros intelectuales. Son el bloque reaccionario liderado por el señor Facebook. El señor Facebook lidera un bloque reaccionario y ahora y lo voy a volver a repetir, que hay algunos que tratan de blanquear y dividir ese bloque en el PP y Vox. Les tenemos que decir, no existe tal diferencia, no ha existido en ninguna latitud geográfica en Europa. Quienes marcan la dirección política de la reacción son las extremas derechas. No hay diferencia entre el PP y Vox. Son el mismo bloque reaccionario y tienen el mismo programa reaccionario, el que nos quiere robar las cosas que amamos profundamente verá que ascotan. Orañarte Gonden gobernó a que el gobierno que ha existido hasta ahora se fundamentaba en un bloque de investidura que nosotros hemos definido como el bloque de investidura de la izquierda plurinacional. le han llamado el gobierno frankenstein en muchas ocasiones. es bastante normal. a ellos lo que les gustaría es el gobierno frankenstein que es el que van a construir si tienen oportunidad. ellos son más de eso. De gobiernos Frankistain o francostein, y eso es un problema porque ese gobierno, ese gobierno va a tratar de atacar todas las cosas que amamos. Y por otro lado está la izquierda independentista vasca o las izquierdas plurinacionales en el Estado, pero en este caso e. H. Bildu y la izquierda plurinacional en el Estado, que es la que va a defender las cosas que amamos profundamente. Bestial de TIC, Gugaude. Euskal Herria bildu. Euskal Herriaren abanguardia termino nazional eta sozialetan. Euskal Herriaren, Euskal Herriaren berradizkidetzeko eta berrantolatzeko esparru plurala, anitza, ezkerrekoa, soberanista eta euskalduna. Hori da dagoena alternativa bezala. Eta nola egingo dugu aliantza alik eta zabalenak ere ikitzen. Lenik Euskal Herrian, gero independentista guztiekin, eta gero inakik esan duen bezala, beste herrietako ezkerrekin. Esta es la fórmula que nosotros y nosotras planteamos. Euskal Herria Bildu es el muro que frena al bloque reaccionario. Euskal Herria Bildu es la formación política que defiende todo lo que amamos. Maite ditugun gauza guztiak. Y tiene una estrategia para tratar de defender y para defender Las cosas que amamos profundamente, que es construir grandes alianzas sobre máximos comunes denominadores. ¿Con quién? En primer lugar, en Euskal Herria. En segundo lugar, con los independentistas del conjunto del Estado. Y en tercer lugar, con las izquierdas del conjunto de los pueblos del Estado. Esta es la fórmula. Etaor jarraitu Ori egiten jarrai dugu. becela. no la veiterejo Eta hau da formula jokoan daukagunari eusteko, maite ditugun gauzei eusteko, eta erreakzioaren blokeari ezetz esateko eta stop egiteko. Stop esateko, ez dago besterik. Eta egingo dugu, dudari gabe, egingo dugu, eta egingo dugu, egingo dugu, irrifar handi batekin. Nafarrotik, Arabatik, Bizkaitik eta Gipuzkoatik, ego Euskal Herritik. Guk, ez dakagulako beldurrik. Guk, garbi daukagulako zein dan bidea. Gu, garbi daukagulako ez dago laik blokeen artean. Badako bloke reakzionario bat eta badira aurrerako diren sektoreak. Asita ezker plurinazionaletik eta guk ez dakagu zalantzarik. Toki guztietan, balantza inklinatzeko indarra balin badaukagu, indar hori beti jungo da, ezkerrera, herrien autodeterminatzeko eskubidera eta beti ere antifastismora, beti ere antifastismora. Por eso hoy, para para ir concluyendo, quiero hacer una apelación. Me habéis oído decir, me habéis escuchado en numerosas ocasiones, lo dije muchas veces en la campaña de municipales y lo estoy repitiendo en esta campaña, esto no va de siglas políticas, esto no va de partidos políticos, esto no va de quítate tú para que me ponga yo, esto va de la gente, esto va de los compromisos con la gente y de hacer políticas públicas que defiendan a la gente. No estamos hablando de siglas. En estas elecciones... Hablamos de bloques, uno reaccionario y otro que defiende que ya no nos sirven las democracias de representación, que queremos democracias de liberación. Eso es lo que estamos y lo que estamos tratando de, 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 de deciros y de compartir con todos vosotros y con todas vosotras. Por eso hoy en Gastéis quiero hacer una apelación, una invitación, desde la razón y desde el corazón. No se puede perder ningún voto. No voy a hacer una apelación al voto útil, todos los votos son útiles, pero hay votos que son eficaces y otros que no. Hoy, y lo digo porque tengo los datos suficientes y la intuición suficiente como para decirlo, hoy en Euskal Herria, para parar al bloque de la reacción. Solo hay una opción política que puede sumar diputados y senadores en el Congreso y en el Senado para parar al bloque de la reacción, y se llama Euskal Herria Bildu, compañeros y compañeras, no nos equivoquemos en eso. Esta es la única opción que suma y que suma para parar el bloque de la reacción Ego Euskalería en Euskalería. Esta es la única opción con capacidad para ganar las elecciones generales también. Ya sabemos que son elecciones difíciles para los independentistas, pero estamos en disposición de ser la fuerza más votada. Por eso, os hago una petición. No os pido ni que cambiéis de ideas ni que cambiéis de siglas. No os pido que compartáis con nosotros y nosotras todo lo que pensamos o todo lo que hacemos. Os pido que solamente hagáis una reflexión y es, antes de votar, pensar en una cosa, yo no os miento, hasta la derecha española dice que yo nunca miento, yo no os miento, en Araba, en Guipúzcoa, en Lafarroa y en Vizcaya solo hay una fuerza política a la izquierda del PSOE que puede sumar diputados y senadores para parar el bloque de la reacción y se llama Euskal Herria Bildu y no estoy haciendo una apelación partidista, estoy haciendo una apelación antifascista. gaur hemen, gazteizen, eskunde municipalak irabazi ditugun tokian, apelazio bat, gombi dapen bat egin nahi dizuet, eskerreko sektorei, bihotzetik eta razoitik, badakit zertaz harina izen, baditu datoak, baditu datoak, mundu guztiak ditu datoak, badira enkuesta guztiak esaten dutena, eta badaukagu intuizio oso herritar bat. Hautezkunde hauetan, hau ez doa sigla politikoen aferetatik. Ez dizugu eskatzen zuen ideiak aldatzea. Ez dizugu eskatzen sigla batetik beste batetara pasatzea. Gauza bat eskatzen dizugu bakarrik erreflexio baten oinarripean. Egun, ustailan hogeta iruan, ego euskal herrian, Nafarroan, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, soilik dago boto eraginkor bat pesoeren ezkerrera. Aukera dituen bakarra diputatuak eta senadoreak gehitzeko erreakzioaren blokea gelditzeko Madriden. Eta aukera hori, Euskal Herria bildu da, ez naiz egiten ari deialdi partidista bat, ez naiz egiten ari deialdi batea txibildukoak izateko deialdi antifascista bat egiten ari naiz, besterik ez, eta uste dut hori egin behar degula. Horregatik lagunok, seguro nago gau horretan ere irri farra bat eraikiko dugula, irri farra antifascista bat, Euskalduna, Buru Jabea, Ezkerrekoa, Feminista, beste gau magiko bat egingo dugu, segur naiz, aurten Euskal Herrian bizan joan gauak egongo ditugu, bata ekainean eta bestea ustailean. Ziur nago horretaz, badakizute nere mitinak bukatzen ari naizela gora San Fermin oiuarekin, gure hiriburu historikoan jaiak direlako. He acabado muchas de mis intervenciones con el gora San Fermín. Ahora os voy a decir una cosa. De lo que se trata es de que el bloque reaccionario entone el pobre de mí. De eso es de lo que se trata. ¡Mora San Fermín! ¡Mora Euskal Herria Bildu!